Ez, eguna oso arriskutsua du. Nola zendatu ninduzu? Musu batez. Horain, hilarri guztiak ikusiko ditu. Unpitu gaituzte! Zer hain dut! Korrika aleketarien! Entzunaldu niñori falta ote zaion, niskatu bat. Niskatu bat? Ez daukat izenik, ala. Amaia, izen politxea duen, ez da? Bidari bat bertatu dela entzun diat. Ikustea zaukat. Nola igoa izorra? Erlek ez dinat ez egin. Jan. Eu joan nintzen, gogoratzen. Corpus Christi. Seize. Hay que lugar a de abru. Me da ocaso de abru a ti la uncia. Vuelta tu coida su que no son ni gana. ¡Te habré coida y san ciñen! Es más a su bacar. Vete y san engar el carrequín.